simbol hori mantendu egin behar zala. Orain 700 urte portua sortu zen, portuaren inguruan Bilbo sortu zen, eta portuaren inguruan baita Aleti zelan edo alan sortu zen. Guzti hori simbolo bata, eta gaurko egiten dugun donazio honegaz, gure asmoa da gerorantza begira berriro ere, bai portua, bai Bilbo hiria, eta bai Aleti bera, eskutik jarraitzea gerorantza begira. Gabarrerien inguruan, ja gure aldetik bakarrik ikusita, esan behar dugu, ba, momentu oso garrantzitsua bizi direla gabar honetan. Gure responsabilitateak lehen moduan hor segintzean lanan olako momentuak berriro bizitzeko danok, azkenengo urteetan egon gara hor posibilitate horregaz, ez gara izan finalak ateratzeko ezin izan dugu gainditu, baina gure esperantza hor dago eta lanen jarrituko dugu konpromiso hori hor mantentzeko. Gracias.